Ebangelikoek euren ospakizuna egin dute igandero bezala, Bilboko Sarriko auzoan dago lokal hau, Filadelfiako ebangelikoak dira, sinesmen honetako 12 gurtza gune daude Bilbon, gehienak etxe behetan. Hiriko handiena hauxe, Deustuko auzoan dago patio batean, orain ezingo lukete horrelakorik ireki, Bilboko udalak debekatu egin baitu. No tiene sentido este retroceso. Atzerapaus honek ez du zentzurik, min handia egin digu gure antolamenduan, baita gure ekonomian ere. Capacidad adquisitiva también. Musulmanek berriz 4 meskita dituzte hirian, tartean Euskal Herriko handiena. Ahmed Santutxuko meskitako arduraduna da eta bizilagunekin ez dutela inongo arazorik dio. Meskitak hobetu egiten du auzoa. Hasieran kexu ziren bizilagunak, orain meskitan kolaboratzen dute. Budistak, islamiarrak, mormoiak Bilbon 123 gurtzagune daude, 70 katolikoak. Bilboko udaletik diote euren erabakia ez dela baztertzailea eta badaudela aukerak erdigunean auzo baztertuetara joan beharrik gabe. Cuesta lo mismo las lonjas en cualquier sitio. Lokalek berdin balio dute zabalgunean Deustun eta Santutxun. Gainera industrialak merkeagoak dira eta hori da eurek eskatzen dutena. Además de poder comprar un local más barato, que es normalmente lo que están pidiendo. Bilbo izan da lehenengoa eta sinesmen gutxituak beldur dira beste hirien adibide izango ote den. Denek batera udalaren aurka egingo dute epaitegietan. A tener que Judizializatu egingo da, gure eskubideak defendatu beharko ditugu. pues a la defensa de nuestro derecho. Tu vara y tu callado. Ostegun honetan bilkura batean fronte judiziala prestatzen hasiko dira.